Antes de venir aquí. Este medicamento y consulte al farmacéutico. Eta ya da Donostiako metroko lanetan 32. Zuloa denez, herritar asko pentsatzen hasiak dira agian Woody Allenen filmaren bigarren atala izan daitekeela, Zulos Festival. Ikusiko dugu. Orain bai, berri onak behingoz. Donostiako piratek 20. Urteurrena ospatuko dute datorren urtean. 2002an hasi zen mugimendu herrikoi askatzaile eta euskaldun hau. Naiz eta hasiera hartan 51 lagunek bakarrik osatu, urteen baitan indarra hartzen aritu da. Donostiako ohiko jai eredu tradizionaletik aldenduz eta festa parte hartzailego batzuk eskainiz. Horren fruitu dira gaur egun mugimendua osatzen duten milaka pirata. Urtetik urtera egitaragua zabaltzen dute pirata. Denek jaietan ondo pasatzeko aukera izan dezaten. Baina alde batera utzi gabe mugimendu hau hain berezi egiten duten balioak. Urtero piratek partartzaileak diren ekimen eragile elkarte edota taldeei ematen baitiete ahotsa, matxiren figuraren bitartez. Denon artean Donostia eta Euskal Herri anitzago bat sor dezagun. Hala ere, koronavirusaren pandemiak gogor jo ditu piratak. Eta 2020 hontan eman diren hondamendien gakoak piraten mugimenduan bertan egon daitekeela ziurtatzen duten adituak badaude. Horretarako ekarri dugu gurera Dudane Zalantzetxea, fenomeno paranormaletan aditua. Aurrera Dudane, nahi duzunean. Bai? Bai, gaixo. Alienak egon dira gure artean, aurten. Nondik datoz alienak? Nora joaten dira? Estatu batuetara. Estatu batuetan, nola esaten da ingelez ez estatu batuak? USA. A! Frantxatapia. Baina zera horrela gitsi. A! Australia! Australian zer pasatu zen 2020an? Zuteak. Zute pilo bat. Eta zer da zutea? Gorria. Zuta? Txina bezala. Txina. Txina zer pasatu zen? Koronavirusa. Koronavirusa. Eta txinatik? Zerk ez dio eragiten koronavirusak? Zeri edo nori? Marrazoi, marrazo txuriei. Eta horrek gara matza, Donostiako gazte nagozi piratara egontzelako narraza piratak izorratzen. Eta orduan zer pasatzen da marrazo zuriekin? Zenbat urte bizi dira? 70. Arantxa Tapia telebistan ateratzen den aliko purua. 70 urte egunean. Eta orduan, zer gomendatu zigun? Txertoa jartzerakoan ibuprofenorik ez hartzeko. Eta zeinek egiten du ibuprofenoaren apologia? Zezatekek, eta zezatekek noizko zuen azken epaldiz ibuprofeno goizak abestia Donostiako piratetan. Eta orduan, kasualitatea, ez dut uste. Mi esker dudane. Tamalez, oraingoz jakin ezin dugun zerbait da hori. Hau izan da dena gaurkoz. Orain, Donostiako piratek helarazi diguten mezuarekin utziko zaituztegu. Kiroletako berriekin hasi baino lehen. Gero arte. Adi pirata. Urteroko egintza antuak. Zezenketa izokieta suak. Horrela bukatu nahi ez baduzu. Zua urlertza ope duzu. Nazi atarit Ogei garen urte urrena Ez azulema Donostian ordatuta Nazi atarit Zaitate Hoi urte ez dira egunera betetzen Baina Gote, hieba! Gazazte, zuzatu lertan. Zegaten! Nora, eh? Artu. Zuzatu lertzen. Nazi atari? Ah, nazi atari!